Ira bingoa baita gardia. Egurrezko beba zaitza hori bai gauza erresa. Ez ez da inerraza. Ardura handiko lana da, kilterra. Ondo da ba, beteko duzura gizua. Defektoko, barru barrutek eta zenean. Hume horrek bihotza edukitzea desio. Bera desio egia bihotzea etorri nahi. Horaren, baduzu bihotza. Pinotxo. Pinotxo? Bai, horrela deituko. Jepetok.